Bueno, Kristina Enea Fundazioan, zertan ibiltzea, zer da zehazki Kristina Enea Fundazioa? Bueno, fundazioa da Donostian Kristina Enea Parkean egoitza daka, eta batez ere egiten duna da ingurumenaren alde politikak egin. Ze politikak? Azkenian guk nahi duguna, bilatzen duguna da, jendearen izaeran aldaketa bat egotea. Pixka bat kontzientziatu, sensibilizatu eta batez ere erosterakuan, mugitzerakuan, zaborra generatzerakuan adi egotea. Batez ere gauzak ondo egin eta ingurumenari kalte ez egitea. Hoi da, nunbait, helburu nagusia. Zer gauza garrantzitsua, batzutan, esatezun bezala, nahi gabe, ez da, nahi gabe, kontuatu gabe, pentsatu gabe erostitugu gauzak, eta gero kontuatzea, asko ze hobeto algendula in, ez da? Bai, eta ez da gehiegi pentsatu behar. Batzutan, adibidez, osagaiak, janaria prestatzeko osagaiak aukeratzerakoan, oso gauza txikia da eta garrantza handiak. Adibidez, ze arrain motartuko garaikua edo beste garai batekoa. Bakarrikan hori erabakiterakoan, ja zerbait egiten nahi zea. Hortan egiten ditugu, alako keinuak lantzen ditugu. Ba, esatik ganen behitu guain, berdela hartu berren. Nartzen badeu, piztinako lupi bat, zenbat berdel, harrapatu berdia, piztinako lupi horrei jaten emateko, ez da? Hori da gauza. Eta ozgailuak, eta piztinak, eta urak, eta filtruak, eta... Hori da, edo hemen gure itxasotik karri beharrean ekartzen dugu indikotik edo beste nunbaitetik, horrek ze suposatzen du, handikan ekartzea. Orduan, guzti hori saiatzen gea kontatzen, eta horretarako, egiten duguna dira, aktivitateak, tailerrak, antzerkiak, proiekzioak, solazaldiak, pixka bat bisita gidatuak, umeekin egiten dugulan ere, eskolekin. Hoi da, txikitatik saiatzen gea mezu hori nunbait transmititzen. Ze ona eta ze garrantzitsua. Eta nola lortzen dezu hau? Ze mezu mota, ze ekintza mota, ze itezu hau dana jendia buru jabetzeko? Gu hasi ginen Kristina Enea parkean dagoen jauregian, batez ere parkeare biliz, parke hori da zoragarria, iteko gauzak, kalean airetean iteko gauzak, baina gero ireki genuen beste bi ekipamendu batzuk, bata Ulia interpretazio zentroa, eta beste bat Urgulmendian, naturtxoko. Orduan horrek ematen dugu aukera, nunbait praktikaz berniak iteko. Umeekin ditugu tailerrak, bisita gidatuak, baina gero publikoan hitzakin egiten ditugu adibidez antzerkiak edo bisitak, edo egiten ditugu proiekzioak, adibidez airepeko proiekzioa, udan. Oso gauza polita eta ematen du horrek ez dakala printzipio zer ikusirik ingurumenarekin, ekologiarekin, baina depende ze pelikulak botzatzen dituzu eta ze mezua transmititzen dezun, lortzen dezu. Barroaino sartzia jendia, ez da? Hori da, ideia ez da pontifikatzea apaizaga manintz bezala, baizik eta tematikak aukeratu eta gero metodologia interesgarriak erakargarriak erabili. Hori da ideia. Jendea konturatu gabe nunbait ikastea, sensibilizatuta izatea. Eta adibide bat jartzearen, azkenengo ekintzaen bat, edo zein dezuena hola bertan? Beitu, maiatzan jarri gendun martxan Mandasko dukezaren bizitza ezagutzeko antzerki bat, asteburutan, igandean izuzen ere, iten dana. Eta hor kontatzen dugu Mandasko dukeza zein zan, kontatzen dugu zein zuen, eta batez ere, berak zekan nunbait sensibilitatea, ingurumenaren aldekiko sensibilitatea. Berak sortuzun, sortzaile izan zan, Museo Nacional de Botanika. Eta orduan berak beti egin zuen, are gehiago, hiltzianean semalabarik gabe, oparitu zioten parkea hiriari, Donostiko hiriari. Gaur egun, da parke publikoa, sartzeko aukera dakagu, baina hori bere garean finka pribatua zan.